Egunon, herri eskolako ikasle eta erakasle guztioi. 5Bko Noa eta Jarriet gara aurkezten ari garenak eta gure taldekide guztiekin batera ikastetxeko albiste interesgarriak eta laitasun pizka bat ekarri dugu zuentzat. Gaurko saioak atal hauek izango ditu. Eskolako albiste hasiko gara aurrena. Ondoren ikasleentzako albisteak. Urtebetetzen txanda izango da hurrengo. Jarraian asmakizunak eta txisteak. Eta azkenik agurra. Albisteak. Eskolako albiste garrantzitsuak. Agenda 30. Aste honetako plastik pote eta paper pote arteratzeko eta sartzeko talde arduraduna hauek dira. 4A, 5A eta 6A. Mundu garbia bizi nahi dugu. Munduaren etorkizuna gure eskuetan dago. Liburuaren iguna. Bidaiak, piraten istorioak, Elgoibarko istorioak, Jeronimo Stilton, Bat-Bat, Satodat animaliak, Txomin, Onin, Nur eta beraien istorioak, non aurkitzen ditugu? Datoden asteko asteartean liburuen nazioarteko eguna ospatuko dugu. Ikasleentzako albiste labur garrantzitsuak. 5. mailako pok-ta-pok txapelketa klasifikazioa hau da. Katu kosmikoak 15 punturekin. Patateroak 8 punturekin. Onenak 7 punturekin. 7 mosketeroak 7 punturekin eta animaliak 4 punturekin. Txapelketa egun batzuk barru bukatuko da. Eta saribanaketa etorriko da hurrengo. Eta ondoren 4. mailakoen txapelketa hasiko dugu. Frontoia. Eraiun, Maialen Gurrutxaga alkatea eta Ricardo Astigarraga kirol zinegotzia etorri ziren 5B gelara. Eta 5D eta 5Bko ikasleekin batera egon ziren. Herri eskolan frontoia egiteko eskatu genien. Eta gaia lantzen hasiko direla esan ziguten. Urtebetetzeak. Datozen egunetan orain esango ditugun hauen eguna etorriko da. HH 3ako, Andra Miriam, HH 5ako, Aia, HH 5Bko, Anaiz Alexa eta Joel Martín, LH-ako, Julen, LH 1Bko, Kevin, Naomi eta Melania, LH 3Dko, Sara Antonella. Urtebete gehiago eduki duzue, merezi duzue eta urte berri honetan opari eta irribare asko jaso ditzazuela. Asmakizunak eta txisteak. Asmakizunak. Orain asmakizunak dator. Lehenengo asmakizunaren emaitza LH 1, 2 eta 3 pinguinoa da. Irabazlea LH 2Bko Emanuel da. Bigarren asmakizunaren emaitza LH 4, 5 eta 6. Atzak da. Irabazlea 6Dko Ruben izan da. Zorionak. Orain, lehen bigarren eta hirugarren
maietakoentzat asmakizunak adi egon. Beti zutik dago, kalean zaindari, 3 begi dauzka, 3 kolorezkoak. Zer da? Adi. Beti zutik dago, kalean zaindari, 3 begi dauzka, 3 kolorezkoak. Zer da? Orain 4, 5 eta 6 mailakoentzat. Eskolakoa da. Handia jaiotzen da, eta txikia hiltzen da. Zer da? Adi egon. Eskolakoa da. Handia jaiotzen da, eta txikia hiltzen da. Zer da? Pentsatu eta erantzunak zuzendaritza ondoko kutsara. Txisteak. Euskarako saioan irakasleak. Bale, Txomin, nola esaten da puerta euskaraz? Atea, Oso ondo, eta puerto? ateo, Emakume bat banketxera sartu da, eta mostradorearen atzean langile bakarra dago, eta telefonoz ari da. Emakumeari ez dio begiratu ere egin aurpegira. Handik 10 minutura, aizu, badira 10 minutu mostradorearen aurrean nagoela. Lasai, nik 15 urte daramatzat mostradoraren atzean. Bueno, hauxe izan da guztia. Eskerrak eman nahi dizkizuegu parte hartu eta entzun duzuen guztioi. Gogoratu, datorren astean, asteazkeneko ordu bietan beste irasaio bat izango duzue. Eskerrik asko, agur! Gorri bat itxasoan